Maiatza eta ekainaren asteazkenetan euskarazko ikuskizunak eskainiko dira haurrentzako. Eta lehendabizikoa pasaden astean izan zen Pizpirinaren jardunaldi osasungarriak lanarekin, Te Diferentzia konpainiaren eskutik. Gaur taldea ezagutzeko aukera daukagu, Ainhoa Ruiz hemen daukagulako, lanean parte hartu zuen, eta esan bezala azalpen guztiak edo xehetasun guztiak emango dizkigu. Arratsaldeon. Arratsaldeon. Zer moduz? Oso ondo. Pozten naiz. Bueno, nola joan zen, ze denetarik egin zenuten, ez? Bai, oso ondo egon zen. Jendea, egun traketxa atera zen, euria eginten egon zen azkeneko momentu arte, baina, 10 bat familia hurbildu zen hasieran eta gero amaitu genuen jende pilo bat, oso ongi ateratzen azkenean. Aire librean izan zelako. Bai, kalean egin zen, ziutatelan, eta, paisaia ezin hobea, ezin politagoa, eta guk kokatzen gara bi puntu ezberdinetan, bat antzeslana egiteko eta beste ekintzak bestaldean, eta jendea oso ondo moldatu zen, lehen eguna izateko behintzat oso ondo ateratzen bai. Beste ekintzak, sukaldaritza klaseak ere eskaini zenituztelako adibidez. Hasten gara, sukaldaritza osasungarriarekin, egiten ditugu fruitu brotxetak eta gofreak txokolateakin. Ez dirudi oso osasungarria, baina bai zen azukrea aldatzen dugu datilengatik, edo egiten dira gofreak olo malutekin, eta txokolatia da azukrerik gabekoa, eta datilak osotasuna emateko, eta oso ona gero jan genituen danak, ez zen ezer geratu. Gero antzeslana egiten dugu, iaz estrenatutako All Sporten emanaldi bat dela, non Pizpirinak eta Betilo eta Ballerinok erakusten digu zein den bere egunik divertigarriena edo berena beraientzat. Pizpirinak kirola egin nahi du, Betilo egin nahi du, nire pertsonaia dela, eta Ballerin hori gehien gustatzen zaiona garbitzea da, borrobanak kentzen ditu toki guztietatik. Eta gero amaitzeko dantza klasea, zumba egin genuen beste egunean, eta oso divertigarria, ama, aita, alaba, semea, danak dantzan, eta danak jolasean, oso gustora egon ginen. Humorezko tonuarekin beti. Bai, beti komedian, horrela gauzak hobeto sartzen direlako. Eta gainera, erakutsi nahi dugu kirolarekin ere divertitu daitekela eta bizitza osasungarri bat ere divertigarria izan daitekela. Horiek dira orduan lanaren helburuak. Hori eta familia elkarlanean eta hori antzerkia aurrentzat izan da ere gurasoak ere ondo pasa dezaketela. Nahiago du familia osoarentzako egin ekintzak, gurasoak alde batetik edo haurrak beste aldetik egon baino, ez? Eta osasunarekin zerikusi zuzena daukan gauza bat, nutrizionista baten partaidetza ere daukazue. Hori, nutrizionista profesionala da, guri errezetak eman dizkiguna eta han parte hartzen duena ere bai. Zumba klasea edo dantza klasea ere dantzari profesionala da, eta guk aktoreak, eta aktoresak gara ere bai, dana profesionalez beteta da. Denetarik egin zenuten. Oso ondo hori da helburua ere, ez? Gauza ezberdinak egin, azkenean 2 ordu eta pikoko lana da, eta hor mantendu behar da horren arreta, eta hori ez da erreza. Baina, ikusi genuen lehenengo eguna izateko oso ondo ateraz dela, ondo funtzionatzen duela, eta hortik aurrera, jendea gehiago parte hartzen badu, dantza gehiago egiten da, edo dana moldatu daiteke, ez? Datorren jendean. Lehendabiziko aldia, hainbeste gauza batera egiten zenutena, ze All Sport antzeslana esan duzu iaz estreinatu zela. Hori alde batean genuen, baina oso ondo moldatzen zen gaina Pizpirina pertsonaia da denaren aria, ez? Berak eskatzen dio nutrizionistari prestatzea vitaminak eta proteinak dituen errezetak, egun osasungarri bat eta indarra hartzeko, eta bera da aurrei mugitzen diena, beroketa egiteko, kirola egiten dugu, golf egiten dugu, boxeoa, aurrekin batera, eta gero dantza, bera da, aria eramaten duena, ez? Eta nola antolatzen dira hainbeste gauza? Dana ondo begiratuta aldez aurretik, eta esan du dana, kokatzen sukaldaritza egiteko gunea alde batetik, gero badegu estenografia eta All Sporten emanaldia egiteko, orduan beste toki bereizi bat dago. Eta egia esan da, ez genekien jendeak nola egingo zuen mugimendua eta baino oso ondo moldatu ziren. Sukaldaritza, brotxetak eta egiten ari genituen ez jazutik zeuden, juntziren, eseri ziren jatera txintxo ikuskizuna ikusten zuten bitartean eta oso ondo moldatu ziren egia esan da.
Eta orduan erantzun positiboa ere... Oso positiboa, gurasoak oso konten, haurrak primeran pasatu zuten, guk ere eroso egon ginen, ez ginen larritu, ez oso gustora egon ginen danak. Eta euskeraz eskaini zen? Bai, ikuskizun hori euskeraz izan zen, emanaldi hori, gaztelaniaz eskaintzan dugu ere bai, baina kasu honetan euskaraz egin genuen. Eta, bueno, ez da konpainiatik egiten duzuen ikuskizun bakarra, ez? Ez, ikuskizun asko ditugu. Bueno, ia esan da, diferentzia taldeak bi arlo ezberdin dauka, bata da kooperatiba eta bestea elkartean. Kooperatiban egiten ditugu antzerki ekoizpenak eta banaketa, eta elkartean bai egiten ditugula proiektu hauek, ez? Gizarte proiektuak. Hau, bero badugu ere bihar amaitzen dudan liburu sendalaria, Nafarroako liburutegietatik doa, aurrei erakutsiz irakurtzearen garrantzia eta liburuak zaintzearen garrantzia. Eta, bueno, badugu beste bat ere, institutoetatik goazela erakusten tratu txarren prebentzioa, eta bar, modu berdinean antzeslanekin, komediakin, eta fitxa didaktikoak ere aurkezten ditugu, eta modu divertigarri batean, azken finean. Orduan, entretenimendu bat eskaintzen duzu eta aldi berean heziketa. Hori da gure helburua, batez ere. Eta dena konpainiatik historiak idazten dira, egiten... Dana guk egiten dugu. Beti, adibidez, berdintasuna edo tratu txarren jasarpena lantzen ditugunean, emakume taldeen laguntza eskatzen dugu, eta beti pertsona prestatuen edo espezialisten laguntza eskatzen dugu, guk dena ez dakigulako, ez? Eta horrela dana osatuta geratzen da. Eta ere, istorioak sortzerakoan, eta gero antzesterakoan, guztiek denetarik egiten duzue. Bai. Prozesu osoan parte hartzen duzue. Ia denek, badira, diferentzia berez dira Maite Redin, Adrianak, Kontxi eta nik, eta hor bai egiten duguna idazteko lana, Maite eta Adriana batez ere, gero ekoizpenean gaude beste batzuk, antolaketan bai denok parte hartzen dugula edo eskatzen dugu batez ere lanaren barruan egotea horrela denok dakigu zer egin behar dugun gero momentuan, ez? Eta hori, gaztei alde batetik zuzendutako obrak daude, baita aurrei ere, publiko zabal batekin. Eta helduentzako beste batzuk daude, adibidez, institutuetan egiten dugun hau, heldu eta gazteetza da, gero ditugu komedia musikalak, aurre edo famili guztientzat, Txano Gorritxurrok, Peter Pan, orain urrian estreinatuko dugun Niko Vampiro txiki bat prestatzen ari gara, eta gure ikuskizun ia gehienak berdintasunaren alde egiten dugu. Adibidez, Peter Panek Wendy da protagonista, kanpanilla ez da, ohiko kanpanilla da, potoloa, eta, hori, nahi dugu... Bai, horren alde egin. Hori, berdintasunaren alde eta aurrek ikustea printzesak ez direla neskentzat eta neskak zaldunak izan daitezkela eta kontrakoa ere, nahi dutena izan daitezkela. Bai, errealitatea erakusten duzue. Gaina, abesten duzuela aipatu duzu, izan ere Pizpirinaren jardunaldi osasungarrietan ikusi genizugun ere abesten duzuela. Ez du, Ikerreko ondo abesten du, beste alduguna egiten dugu, ikuskizun honetan komedia moduan egina dago eta ez da beharrezkoa ondo abestea, baina hori modu divertigarri batean egiten dugu ere bai, ez? Ospetsuen bertsioak egiten ditugu. Eta oso ongi hori hitzak ongi doazte, zuen istorioan laguntzen dute. Berridatzi genituen gure istorioan moldatzeko, ez? Iker Bengotxeak adibidez esaten du dela Nafarroako Mr. Properra, baina hilearekin, ez? Nola garbitzen egoten den egun oso, hitz polita egin zion, kuinen abestiari. Eta Nafarroa osoan hori antzesten dituzue lanak? Bai, Nafarroaren barruan egiten dugu oraingoz, batez ere ari garela Fundazio Kaja Navarraren diru laguntzarekin lan egiten. Orduan, noski izan bezala gaude 6 aktore, gaude begiralea, gaude nutrizionista, azkenean hori dirutxa bada, zean soldat asko dira, eta diru laguntza honei esker, udaletxe pagatu aldute erdia baino gutxiago, eta orduan hau bai Nafarroan egin behar dugula.
Dira 4-5 saio Nafarroan eta gero ja kanpora aterako gara. Eta gero, Ziutadelan jostaketan, programa hau adibidez, udaletik dator, ez? Bai. Eta hor ere, kolaborazio hori daukazue udalarekin. Ekintza hontan eta beste batzuetan ere bai. Kolaboratu zuen hau kontratatzen. Berez diru laguntza Fundazio Caja Navarrarena da. Horrek jardunaldia bai antolatzen duela udaletxeak, baina gu kontratatuz eta beste taldeak ere kontratatuz ere bai. Eta zenolako agenda daukazue? Oraingoz, hurrengo saioa da ekainaren 3an, Ororbian, 6etan arratsaldean izango da. Ez dago ondo itxita oraindik ordutegia, baina tediferentzia.comen hor aurkitu dezakete agenda eta kontsultatu. Hurrengoa Beriainen izango da, baina hori bai oraindik ez dago itxita. Ekainaren amaieran, uztailaren hasieran. Eta gertuago dagoen horretan, Pizpirina ikusteko aukera izango da, edo ze obra... Bai, gauza bera. Pizpirinaren jardunaldi osasungarriak izango dira. Euskeraz? Ez, hau gaztelaniaz izango da. Denetarik egiten duzu euskeraz, gazteleraz. Bai. Eta orduan hori, zuen webgunean, kontsultatu dezakegu hori egutegi... Agenda, edo informazio gehiago behar badute, infoabildua tediferentzia.comen ere edozein gauzari erantzun dezaket. Mila esker Ainhoa etortzeagatik. Eskerrik asko. Eta jarraituko dizuegu. Bai. Gero arte. Agur.